pasaden urteko apirilean. Auzoko 50ren batek egin genuen eskaera egin genion eskaera moduko bat osasun etxeari eskatuz, ba batzutan mediku euskalduna eta beste batzutan pediatra euskalduna. Berrotxapean badago eskaera, badago jende dexente, ba nahi duela bai mediku nola pediatra euskaldunak izatea. Eta gehien bat txikien arira, ze berak, bueno, berak eta txiki askok ez dakit erdaraz. Harremana izango litzateke naturalagoa, ni euskara euskalduna naiz txikitatik eta niri euskaraz hitz egitea ateratzen zait. Bai, orduan medikuekin edo pediatrarekin euskaraz mintzatzea, ba naturalagoa eta hobea, bai, txikitatik. Gauza bat ipitik dira gazi gozoak. Gozoak zergatik, pues, arrotzapeako mugimendu honek erakusten du herri gogo bizia dagoela. Alegia, herritarrek gogo handiz aldarrikatzen dutela euskara bizitzeko eskubidea. Gazia, pues, oaindik egon behar izatea hori aldarrikatzen, pues, horrek ere penatzen nau. Iruditzen zaibo, oso dinamika interesgarria dela, azkenean hor ere herritarrak datoz herrigunera. Alegia, osasun asistentzia duina ezin jaso dezaketen herritarroiek hartzen dute protagonismoa. Eta esaten dute, bo, guk guri eskubidea batzuk aitortzu behar zaizkigu. Besteak beste, osasun asistentzia duina, alegia euskarazkoa, jaso ahal izatea. Zer egingo duzu hori bermatzeko? Osasun bideako kasua susanguratsua da. Lanpostu guztien artean, orain arte batek bakarrik zeukan, euskaren ezagutza merezimendu gisa. Orduan hori irauli behar da. Claro, gatoz 2003ko dekretutik. Dekretu horrek zer ekarri zuen? Euskara desagerraraztea errotulazio guztitik, alegia eremu mistua bihurtu zuen eremu ez euskaldun. Euskararen balorazioa, alegia gehiago baloratzen hasi zen ingelesa, frantsesa, alemana, euskera baino. Claro, oso egoera makurretik gatoz. Dekretu berriak aurrera pausu batzuk ematen ditu? Bai, baina ez du egoera bere horretan konpontzen. Zergatik, bat, euskararen legearen azpian egiten da. Eta euskararen legeak esaten du hemen Iruñan euskara ez dela ofiziala. Eta Iruñetik bera euskara ez dela ofiziala. Orduan, euskararen legeak mugak jartzen dizkio dekretuari. Eta horregatik dekretuan askotan agertzen da egin ahal da, eta ez da agertzen egin behar da. Zergatik, Nafarroan Baztango herritar bati, Iruñako herritar bati eta Zangotzako herritar bati eskubide desberdinak aitortzen zaizkie. Hori beste eskubide batzutan ez da agertzen. Orduan, lehenengo gauza da herritar guztiei eskubide berdinak aitortzea, berdintasunaren izenean. Entzunak izateko berriro ere, ez da, ze Nafar gobernuarekin saiatu gara bitan elkartzea, lortu dugu, baina oso ozta-ozta, kostatu zaigu asko, eta orduan hau da pixka bat, beraiek ikusteko ere auzo mailan ba, badagoela indarra, badagoela jendea hori nahi duena, eta bueno, pues, pixka bat jendea mobilizatzen dela pues, guk ba, mediku eta pediatra euskaldunak edukitzeko. Datorren azaroak 25ean izango da, errotxapeak osasun etxetik aterako da, eta bai, joango gara laurok imaginatzen dut. Eta errotxapeako jende asko espero dut animatzea, ze eragile ezberdinekin hitz egiten ari gara, aurreskolarekin, ikastetxearekin, horiek azkenean jende asko mugitzen dutela, txikiak eta zain txikiak, eta espero dugu jende dexente agertzea bai. Zuek erabakiak hartu, erabaki eragingarriak, lasai, badakigu batzuk astoratuko direla, batzuk hasiko direla, baina zuek lasai, guk ere babes hori publiko egingo dugu, eta zango dizuegu, bai, hori da bidea, horrela jarraitu eta babes eskainiko dizuegu.